gara, eta Osasunarekin goza dezala gure Pedrok, eta ikusentzule benetan esan behar dizuet, gizon honek eginiko lana haundia dela gure emanaldien maila hobetzeko. Hor da beraz, orain buruan Orio, bigarren Urdaibai, San Juan zazpira baita ere errekuperatu egin dira Bermeokoak baserri, Tiran 27. Bai, horre, bigarren ziabogara iristeko puntu horretan, bosei, segundu atzeti ziren, baina olatu pare batekin aurrera egitea lortu dute, eta nik uste dute bigarren ziabogori Pasai Donibaneko ontzia, baino pixka bate hobesiago eman dutela, eta illa parean atera diela, eta horren ondorioa hor dago, Urdaibai, Pasai Doniban Urdaibai, ez? Eta konparaketa eginda Castrok, orain arte bigarren txandaren ostean, denborarik onena zuen ontziak konparaketa Oriorekin, eta parean dira biak, baina argi dago, atzetik aurrerako lana egin duela Castrok, eta ikusiko dugu gero Oriok ere hori mantentzerik baduen, momentuz nahiko lanekin horrezko txandakoak sailkapena ikusita, behin-behineko sailkapena ikusita, pentsa daiteke gaur bandera ez da jokoan izango, eta hortxe salbatuko dira, baina bestela 12 puntuak irabazteko, aukera handia duela momentuz Castrok, bigarren txandako garaileak. Ikusiko dugu zer gertatzen den bukaeran, baina horrezko txandako ontzientzat ematen du baldintzak aldatu direla eta zailtasun handiagoak dituztela. Eta Orio berriz errenta onaren jabe. 7-8 segundo Urdaibairi, San Juan 9, Tiran oso urruti, minutu erdi galduta. Horixe nahiko luke Josu Zabalondok, Castrok 12 puntuak eramatea, hartara Astillerok 11 eta Oriok gutxixiago. Josu, estropada arriskutsua oso, zuek liga nahi duzue, txapelketetan eta utxegin da, argi eta garbi zuen helburua bada, eta arrisku handia du gaurko estropada honek, gauza dauden bezala ikusita. Oso, estropada zoroa da, ikusi, lehenengo akaiku bat zer pasadan, 6-7 segundo atzetik, eta olako popada baten kendu dotzaz pilo bat. Demenik usten duniko zehago batik aurretik gara, eta bitu orain, 8 segundo goaz. Ez dakit txaskaneko luzen pasako da, baina kontu zebili, olatu hon bategaz, zer pasale, Brankaz bikain ari zarete, baina gero barrurakoan poparean ez zarete asmatzen ari itxura batean. Ez hor, momentu batean nik pentsaute lotuta dagoela, baina, ez dakit atako zuzentanatzaile kontu pasadan. Ezen duzu burua galdu, gaur eman beharra dago, kontu zibili, oraindik asko dago eta jokoan, eta ez diozue, jakina liga honi garbi esaten ari zarete muzin egingo. Gana gaur eta bihar segiten duenek, ikusik eta gaur eta bihar pasatzen den bizen denpora batuta, ikusiko dugu. Esperantzak ez dugu galtzen. Eskerrik asko. Zueri. Zabalondo jaunaren hitzak, ikurrina dago jokoan, baina San Miguel ligako sailkapen nagusia ere bai, bi hauentzat Orio eta Urdaibairentzat. Ordoaz Oriotarrak! 9 segundo Urdaibairi, Branka San Juan gehiago sufritzen. Tiran ez da ez, liga honetako Tiran gaur lanean ikusten ari garena. Hemen Oriotarrak. Oso estropada, ona egiten ari dira gaur Aizperroren mutilak. Hor bi gazteak hankeko lanetan Unai Etxeberria eta Josu Indo. Begira Orio eta Castroren arteko konparaketa, Orioren denbora hobeagoa da. 2 segundoko errenta izango luke orain Orio eta Castroren arteko lehia horretan Aizperroren kuadrilla. Irukaineru asko dira, Oriok Urdaibairi 9, San Juan orain sufritzen ari da Brankaz, asko gainera. Bai, gero hori diferentzi horiek alderatzen die, olatu badela eta edo bidiela tartean, baina ikusten da Brankaz indarra dauzkaten taldeak aurrera egiten dutela, eta hori estropada zaintzen, estropada buru luze guzitan zehar, tarte gehiokin edo gutxiagokin, eta Urdaibairekiko lehia horretan bitaldeak zailkapenen aurreneko lekuetan daude, 2 puntu Oriok bere alde dauka, eta hemen ezin dio ies egiten utzi, Orio buruan, Urdaibai orain hurbiltzen, 7-8 segundora, San Juan 16, eta gainean dute baliza Oriotarrek. Karrilok orantxe oiu Urko Redondori. Aurreko azartu du Arraun Txikia. Astillerok 16-14 markatu du. Hortxe, hori da Orioren denbora ere, 16-14. Emozioa ere bai gaurko puntu banaketari begira.
Badirudi, biharkoari begira, ikurrinaren jabea erabakitzeko, zabal-zabalik izango dugula Leia Baserri. Urdaibai bigarren bederatzira, San Juan 17. Eta lehen kaletik urruti tiran. Bien bitartean maniobra ostean Oriok Bermeokoei 10 segundo. San Juani 19. Hor da Galiziarren branka, hor da Ruli trainerua. Zambuluka. Ez dira ongi moldatu gaurko egun honetan, Zarautzen itxaso zabalean Galiziarra. Hortxe, gurutzatu dute ontzia 48 segunduko atzerapenarekin. 17-0 tiranen denbora, 11. litzateke behin-behineko sailkapenean. Astillero eta Oriorentzat 3. ziaboga horretan denborarik onena, 3. behin-behineko sailkapenean Kaiku litzateke hor. Baina gero badakizu ze gertatu den bigarren txandan. Castro katzetik aurrera ikaragarrizko estropada egin duela. Erne beraz, orain Oriok Bermeoko kuadrilari 7-8 segundo, San Juani 21-22. Estropadaren bigarren zati honetan San Juanek ez du asmatu. Bai, horre badirudi indarrak atxuta pixka bat geratu dela, aurrenean eutzi balin badio ere, hortik aurrea, estropada erditik aurrea, bera egin dute, edo Orio eta Urdaibai asko azkarrago, diferentzia hor ikusten da, ez? Eta bestea oso estropada txarra, egun txarra daukatena Galiziarra tiran da, ez? Orain arteko denbori txarrena 9. zuten kontxan jokatutako Movistar banderan, eta baliteke gaur ia oraingoz denboraldiko postu txarren egingo dutela Galiziko taldeak, ez? Oso ongi doaz gauzak Oriotarrentzat, 7 segundo Urdaibairi, San Juan 26, txanden arteko konparaketan, orain une honetan, GPS-en konparaketa eginda, Astillero eta Orio parean, Castro 6 segundora. Baina gero Castro errekuperatu eginda eta Castrokoen markatu dute denborarik onena, 20-55, bate daki nola bukatuko den hau. Bai, baina lehia hor dago, Castrok irabazi du, baina Astillero hori 22 bakarra gatera dizka, eta ia Castron denborotan o Astilleron denborotan ibiltzeak erzan nahi du estropada eskura daukatela gaurko bandera hau, ez? Jose Ramon Garate, Orioko ordezkaria, gurekin gogoko dezue bandera hau, 9 aldiz irabazita zaudetok errezpon naiz, eta beti Donosteko banderaren ataria, baina aurten atariko hori baino garrantzitsua da, beste guztia, ez da, batetik bandera bera, Zarautzko oso garrantzitsua delako, eta bestetik liga, kolpea emateko zorian zarete gaur. Bai, betik esan dugu guztoko estropa dau, gu bintzat garrantzia hundia eman izan dio beti, eta momentoz txokun egia harraunen, aurretiko azte, ez dakitoan Astillerokin da Castrokin ze diferentzi dakaun, baina, aber mantentzen dugu meta jau. Zema gora bera, ez? Artengo denboraldi honetan, ez du bakarrik, asko gabiltza gora eta behera, Espainiako txapelketan behar bada zuek nahi baino okertxio, okerro ez esateagatik eta gaurko itxaropenarekin eta bai asmatu ere orain arte. Bai, bueno, torreinakoa beste estropa bazan, dena gaizkatel segun da astu genuen, eta hoan gaude itxasoko estropen zai, eta egia esan estropa hau gogo deu. Momentu ikusten naiz Castrorekin, segundo aurretik hori. Castrorekin, a ber, nola dukatzen den. 300 metro gotez eskiu, a ber, bilarko dara gote berko dugu. Argi dago, bandera bihar erabakiko dela, eta Castro, Astillero, eta zuek itxura batean eta Urdaibaik zer egiten duen. Bai, eta Urdaibai bere, bai, 10 segundo do, bilar beste estropa da, eta beste berriro beste estropa da bat, zer gauztu gotu, ze horrek esan duzu, egun batetik bestea zenbat aldaketa tokatzean, ikusi behar. Sufritu beharra dagoela. Bai, hori beti. Gozatu leite dugu, baina sufritu bai. Orio txandako nagusi izango da, baina ikusiko dugu, konparaketa eginda gero zein den gaurko irabazlea, zeinek hartuko dituen 12 puntuak eta errenta, bigarren jardunaldiari begira. Erne, hor dator Orio. Bermeo 12 segundora, urruti San Juan 35-era, tiran minutu bat eta 6 segundora. Hemen da Orio, Castroren denbora 20-55 izan da. Hortxe Orio, 20-54. Bideo finisharen zain, baina Oriok hartu du segundu bateko errenta, eta gaur 12 puntuak. Horrek asko balio du, lidertza sendotu dute. Urdaibai 12 segundora, eta horrek esan nahi du, Urdaibaik gaur bizpairu puntu gutxienez galduak dituela. Oriorekin konparaketa eginda.
Bermeo beraz 12 segundora, Urdaibainen atzetik hemen dator orain San Juan. Txamponaren bi aurpegiak izan ditu gaurko estropada honek San Juan darrentzat, hasieran ongi gero zailtasunekin. Eta hasieratik gaizki, oker gaurko honetan galiziarrak tirangoa. 20:40 denbora hartu diogu hori, eta Castrok bere txanda irabazita, bigarren txanda irabazita 20:55 markatu du. Orain txamaitu dute galiziarrek minutu bat eta 3 segundora, pentsa.